Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo bezalaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Senideok aitor ditzan humiltasunez gure pekatuak misterio santu behar bezala ospatu izateko.
egin dezagun otoioz. Argitu jauna gure bihotza, zure auditasunaren argi diztiratsuaz, mundu horretako ilunpetan zehar onik igarotzeko eta betiko argien berrikuna iristeko gai izan daitezen. Zure Señor Jesucristo jaunaren bitartez, zure giren espiritu santuarekin jainko karrera biziketa, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Jeki zaitez, Jerusalem, argitu. Badatorreta zure argia. Zure gainean ari dira jaunaren aintza. Begira, ilunpeak estadia du lurra, gau beltzak herriak. Zure gainean egotea jauna agertuko da. Haren aintza zure gainean azalduko. Zure argira etorriko dira herriak, zure egun santi diztirara herriak. Jaso itzazu begiak zeure ingurura eta ikusi. Guztiak elkartu eta zugarra datoz. Urrutitik datoz zure semeak, basoetan, besoetan dakartzate zure alabak. Hori ikustean diztiratsu jarriko zara, bihotzaz zirraraz eta zabarrurik duzula. Itxasoko abrastasuna zugarra ekarriko baitira eta nazioen ontasuna zuri ekarriko dizkizute. Gamero taldeek estariko zaituzte, Mariano eta Efako dromedarioek, sabatik datoz guztia. Urrea eta intzensua dakartzatela, eta jaunari gora eta gora diotxotela. Jaunak esanak. San Paulo apostoluak Efesoarei egindako gutunetik. Zenideo, jakingo duzue noski, jainkoak bere ongi nahian zuen onerako eman didan eginkizuna. Goi agerpenez jakinarazi baitik bere asmo ezkutua. Salbamen asmo hau ez zitzaien iraganeko gizaldiei jakinarazi. Orain ordea, Espirituaren bidez bere apostolu santuei eta profetei agertu die jainkoak. Eta hauxe da jainkoaren asmo ezkutua. Berri honari esker, gentilak Kristo Jesusekin oinaudekide direla. Harekin gorputz bat bera osatzen dutela eta agintzari beraren partaide direla. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus Judeako Belenen jaio zen Herodes erregearen garaian. Aldi hartan mago batzuk etorri ziren sortaldetik Jerusalemera, galdezka, non da jaio berria den judutarren erregea. Haren izarra ikusi dugu sortaldean,
eta ura gurtzera gatoz. Berri honekin harritu zen Herodes erregean, eta Jerusalem osoa harekin batera. Orduan apaiz buruak eta lege maisuak bildurik, Mesias non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun zioten, Judeako Belenen, honela idatzi baizuen profetak, eta zo, Judako Betlehem, ez zera ez Judako hirietan txikiena. Zugandik aterako baita buruzagia, nire herri Israelen errege izango dena. Orduan Herodesek, magoei isilka eginik, izarra noiz agertu zitzaien jakin zuen zehatz. Ondoren, Belenera bidali zituen esanez, zoazte eta jakin arduraz aurraren berri, eta aurkitzean esaidazuen, ni ere gurtzera joan nadin. Haiek erregeari entzun ondoren joan egin ziren, eta bat-batean sortaldean ikusi dago izarra aurretik jarri zitzaien, aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusi zutenean, bere aldiko poza hartu zuten. Etxean sarturik aurra ikusi zuten Maria bere amarekin eta ustezturik gurtu egin zuten. Ondoren, beren kutxak irekita, erregaluak eskaini zizkioten. Urrea, inzentsua eta mirra. Gero Herodesegana ez itzultzeko albistea ametsetan harturik, beste bide batetik itzuli ziren beren lurraldera. Jaunak esana. Jaunaren agertulea edo grekeraz epifania ospatzen ari gara. Guk gehienetan errege eguna esaten diogu gaurko ospakizun hori. Gogoan hartzen ditugulako hiru mago haiek. Ekialdetik Belenera Jesus gurtzera aiatu zirenak. Normalen, ez da agertzen evangelioan nengoak ziren, baina beti konsideratu izan da oso hasieratik, hau da, aurreneko mendeetatik konsideratu izan da Persiatik iritsi zirela hiru mago haiek. Persia, gaur egun izango litzateke, Iran. Eta handik aiatu ziren hiru mago Zoroastriko izango ziren seguruenik. Hango erlijiura, zalbatenak Zoroastrismoa garrantzia handia ematen zitzaion erlijio hortan, izarrei eta planetei eta olako gauzai, astro guztiei esan genezake, garrantzia hori ematen zitzaien eta handik etorritako hiru mago izango ziren. Eta irudikatzen dute oso ongi errean libere esan genezake oso importante bat. Eta da, jaunaren berriona, jaunaren agerkundea, jaunaren salvazioa, etzela bakar-bakarra judutarrentzako, etzela bakar-bakarra Israel herriarentzako, etzela bakar-bakarra toki edo modu konkretu bateko pertsonentzako, baizik eta denentzako. Jaunaren berriona, jaunaren salvazioa unibertsala baita. Horregatik, berak fundatutako eliza ere halakoa da. Esaten dugu, lau ezaugarri dituena elizak. Esaten dugu, bat dela, santua dela, katolikoa dela eta apostolikoa dela. Gaurkoan, hirugarren ezaugarri hori hartzen dugu bereziki gogoan, katolikotasuna. Katoliko hitzak, grekeraz, unibertsala esan nahi baitu. Eta unibertsaltasun hori hartzen dugu gogoan. Jakinik, elizaren unibertsaltasuna, Jesusek erakutsi digu unibertsaltasuna, ez dela kosmopolitismo moduko bat. Hau da, kultura guztien gainetik jarri eta denak indiferentziaz edo begiratzen ditu. Baizik eta jaunaren unibertsaltasuna, elizaren unibertsaltasuna beti errotua da, beti sustraitua da, kultura bakoitzean, hizkuntz bakoitzean eta denak salbatzera etorri da. Bakoitzak bereari eustea, bakoitzak berea maitatzea gauza ederra da.
jakina beti besteak errespetatuz ere, besteak estimatuz ere, eta sekulanez bat besteak gainetik jarri nahi ez, baino beti ere kulturak maitatzea, hizkuntzak mantentzea, eta esan genezake bakoitzean Jesusen berri hona sustraitzea hoixe da Jaunaren borondatea. Bera, etorri baita den-denak salbatzera, den-denai berri hona atsegitea. Eta gaurko festa honetan agertzen zaigu errealitate hori. Gaurkoan ere beste errealitate bat aipatuko nuke, nire ustez oso garbi agertzen zaiguna. Eta eguberri giro honetan erabat ikus dezakeguna. Jaunaren agerkundea ospatzen dugu bere epifania eta bere jainkotasuna agerian dugu. Baina aldi berean ere bere gizatasuna ikusten dugu garbi-garbi. Eguberrialdi osoan, hauxe da gure begibistan daukaguna. Jainkoa gizon egin dela. Hau, txiki jaio berri bat degula gure salbatzailea, gure jainkoa. Eta ikusten dugu, bere handitasun hori, baino handitasun bat da gauza txikienetan, humilienetan agertzen zaiguna. Jesus ikusten dugu hortxe, estante batean, eta area joaten zaizkio magoak bisitatzera. Baino Jesus arriskuan zegoen, Herodesek hil nahi zuelako. Horregatik, ez dugu ikusten, Jesus jaiozenik halako handitasun batean, danak ikaratzeko moduan eta aingeru ejerzito batekin bere inguruan Herodesen soldaduak etorri eta denak garbituko zituztenak. Baizik eta ikusten dugu Jesus ahulezi horretan, humiltasun horretan, Mariak eta Josek hartu eta ieska izkutuka Egiptora eraman behar izan zutena. Hola izen ikusten dugu gure Jesus. Bere jaikotasunean baino baita ere bere gizatasunean modu hortan agertzen zaigu, batez ere guregan maitasuna sentiarazteko. Nahi guk maitan ezagula. Ez bakarra ikaraz obeditu bezaiogula, baizik eta maitasunez bere jarraitzaile guk nahi izatea nahi du Jesusek. Horregatik, iges egin behar izan zuten, eta gorkoan agertzen zaigu errealitate hori, Herodesekin nahi zuela, eta gainera, iges egin zuten, Egipto aldera, Gazatik pasatu zuten. Gazan, karazko egoera gogorra ikusten ari diran, zurazko sarraskiak eta gosekia eta egarria eta dena, eta handik pastu zen Jesus. Eta orain hanbada gehiengoak musuko dira, kristal gutxi batzuk eta parrokia dago katolikoa, famili santuari dedikatutakoa, handik pastu zelako Jesus. Gaurkoan ere eskatzen dugu Jaunari bere agerkunde hori denok ikus dezagula, bere salbazio hori denok onar dezagula, berak ekarri nahi izan digun elkartasuna, maitasuna, senidetasuna, bihotzean denok gorde dezagula. Amen.
Begionez, begira jauna, zure elizaren baiagoei. Gero ditan ez dizugu gure intzensu eta berari eskaintzen baizik Jesu Kristo gure jauna, opari egina eta janari ematen zaitza. Horrek egizik eta gizaldi eta gizaldi eta Amen.
bitartez. Honen bitartez, honekin eta horrela, zubia eta jamoikoa guztien horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, izatik guztietan.
Egin izagun motorez.